Gaurko arratzaldian landu dugu leineko lehenengo urteko ikasliekin alde batetikan barne hausnarketa bat eta beste alde batetikan taldeko baloriak, ze etorkizun nahi duen talde bezala, ze proiektu motan nahi dituen landu eta pixkat behaien etorkizunerako lehenengo pauso horietan lagundu dio. Elola baserrian saiatzea betiko bizitza tradizionaletik eta betiko egin beharretatik haratago juten eta etorkizuneko erronka eta gaur egun dauzkaun helburu horiek lantzen, modu berritzaile eta eraldatzaile baten. Gaur eman dut baserri aztiai eta azteko zentragari batez be arlo pertsonalian landu apur bat bai familixai dagokizonez lan ikusten garen, lagunei dagokizonez, eta apur bat landu dugu geure burua. Eta gero behin hori inoztian zentragari gehiago gure ekipotan eta saiatu gare finketan balore batzuk izango diezenak ardatz urte hauetan. Nik uste dute esperientzia aberasgarria izan dela, hurrengo hilabetietan baliagarri eta presente izango duguna.